Bergarako sustapena burutzearen arrazoi nagusiak bi izan ziren. Alde batetik, Gipuzkoako foru aldundiaren ondarezen lursail bat erabilgarri egotea, eta bestetik, Debagaraia eskualdean, babes ofizialeko etxe bizitzen eskaintza urria izatea. Bi arrazoi hauek uztartuz, 38 etxe bizitzaren eraikuntza jasotzen zuen proiektua aurrera eramatea adostu zen. Horrela, 2007ko otsailean eraikuntza lanak hasi ziren eta 2009ko uztailean bukatu. Bitarte horretan, interesatuen eskariak aurkezteko epe jakin bat ireki zen. Etxe bizitzak esleitzeko prezio erakargarri eta kupo bidezko sistema bat ezarri zen, bertako biztanleek etxe bizitza eskuratzeko lehentasuna izan zezaten. Horrela, 2007ko urrian udaletxeko plenuaretoan zozketa bat burutu zen, 38 etxe bizitzetatik 30 zozketatu zirelarik. Gainontzeko etxe bizitzak 2010ko ekainean ospatu zen bigarren zozketa batean esleitu ziren. Gaur egun guztiak salduta daude.